Ezarritako substantzia toxikoen kutsadura maila 2020 urtean Ekopol taldeko kide eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle Gorka Buenok egindako txostenaren arabera Eusko Jaurlaritzaren ingurumen iraunkortasun sailburu ordetzaren erregistroaren datuak aztertuta ondu du aipatu txostena. Dagoeneko Zubietako errausteiaren irregulartasunak ikertzen ari den fiskaltzaren esku jarri du ikerketa hori. Gainera besteak beste, datu horiek dira Guardia Zibilaren ingurumen ikerketaz arduratzen den Sepronako agenteek eskatu, baina helarazi ez zizkietenak. Ekopoleko kideek egindako ikerketaren puntu nagusiak gehiegizko kutsadura, programatu gabeko geldialdiak, kontrol automatiko falta eta legez kanpoko funtzionamendua dira. Eguerdion guztioi, 12 pasata direla iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Esan bezala Zubietako errausteiak 2000 aldiz gainditu zuen gehienezko kutsadura muga 2020an, beraz ikusteke dago auzibideak zein bide hartzen duen. Hala ere, egunak baditu izpide gehiago eta horiei begira jarriko gara jarraian. Izan ere, erregaiei helduta, 5 petrolio konpainia handienek 2021eko irabaziak bikoiztu dituztela jakinarazi dute aste honetan. Ildo horretan, gasolina eta gasolioa garestitu egin dira, 19% eta ia 15% urren esurren, urte hasieratik Europar Batasuneko petrolio buletinean argitatutako datuen arabera. Azken urtean erregaien kostuek goia jo dute. Ukrainako gerrarekin batera energia krisia iritsi zen, eta testuinguru honetan gasolina eta gasolioa garestitu egin dira. 19% eta ia 15% urren ezurren, urte hasieratik Europar Batasuneko petrolio buletinean argitaratutako datuen arabera. Prezio horiek jada ez dute barne hartzen 2022ko apiriletik abenduaren 31 arte indarren egon zen dirulaguntza publikoa. Bi erregaien prezioa duela urtebete erregistratutakoarekin alderatuz gero, gasolina 6,2 garestitu da eta gasolioa 16 baino gehiago. Prezio horiekin biltegia 55 litroko gasolinaz betetzeak 91 euro balio du aste honetan, eta gasolioz betetzeak 92 euro. Dena den azken urtean kostu egoruntzegin badute ere, azken astean zertxoa jaitsi da bi erregaien tarifa. 0,30 merkatu da gasolinaren kasuan eta 1,48 gasolioarenean. Horrekin guztiarekin gasolinak lehen aldiz egin du behera diru laguntza amaitu zenetik, 4 astez gora egin ostean. Gasolioaren kasuan 15 aldiz gora egin eta gero lehenengo aldiz jaitsi da. Erregaiez ari garela jakina da petrolio konpainiek inoizko emaitzarik onenak lortu zituztela 2022an. 5 petrolio konpainia handienek 2021eko irabaziak bikoiztu dituztela jakinarazi dute aste honetan. Guztira 168.000 milioi euroren mozkinak. Amerikako Estatu Batuetako ExxonMobilek 52.000 milioi eta Chevronek 33.000 milioi. Herberetako Shellek 37.000 milioi, Britainia handiko BPek 26.000 milioi eta Frantziako Totalek 19.000 milioi. Bada Euskal Herriko datuak ikuskatuz gero, petrolioa da energia iturririk garrantzitsuen Euskal Herrian. Petrolioak energi kontsumo osoaren 43% hornitu zuen 2020 urtean. Elektrizitateak eta gas naturalak kontsumaren 24% eta 22% urren ezurren, eta azkenik energia berriztagarriak kontsumaren 9%. Halaxe jakinarazi du gaindegia behatokiak. Gaindegia behatokiak hain zuzen ere 2007tik urtero ematen ditu argitara adierazle galeria nagusiaren txostenak, baina oraingoan ohiko demografia, ekonomia eta gizartea atalak lantzeaz gain, lehen aldiz bildu ditu ingurumenari buruzko datuak. Atal berri horretan aldaketa klimatikoa, airaren kutsadura, hala nola Euskal Herriko energia eta elikagaien kontsumoa eta jatorria landu ditu ikusi ditzagun datuok. Euskal Herritarren berotegi efektuko gas isurketa batez beste mundu mailakoaren ia bikoitza da. Ondorio hori eta beste hainbat bildu ditu gaindegia behatokiak ezagutzera eman duen adierazle galeria nagusiaren txostenean.
Gaindegiak 2007tik urtero eman ditu argitara datuok, baina oraingoan ohiko demografia, ekonomia eta gizarte atalak lantzez gain, lehen aldiz bildu ditu ingurunari buruzko datuak. Atal berri horretan aldaketa klimatikoa, airearen kutsadura, hala nola Euskal Herriko energia eta elikagaien kontsumoa eta jatorria landu du. Atal berriko zifren arabera, munduan biztanleko berotegi efektuko gas gehien isurtzen duten herrialdeak Katar, Kuwait, Bahrain, Arabiar Emirerri Batuak, Kanada, Luxemburgo eta Saudi Arabia dira hurrenez hurren. Euskal Herriaren kasuan CO2 gutxiago isuri zen biztanleko, zehazki 8,8 tona. Hala eta guztiz ere urte horretan bertan mundu mailan batez beste 4,5 CO2 tona isuri ziren biztanleko. Euskal Herriak beraz mundu mailako isurketa ratioa ia bikoiztu zuen. Energia kontsumoari erreparatuz gero, osasun larrialdiak eragindako atzeraldi ekonomikoaren eraginez, 2020 urtean energia kontsumoa 9,2 murriztu zen Euskal Herrian. Europar Batasunaren kasuan murrizketa hori 5,6koa izan zen. Beraz, Euskal Herriko biztanleko energia kontsumoak beste behin ere Europar Batasunekoa gainditu zuen. Kontsumo horren oinarrian euskal ekonomiaren nortasun industriala dago. Petrolioa da bestalde energia iturririk garrantzitsuena Euskal Herrian. Petrolioak energia kontsumo osaren 43% hornitu zuen 2020 urtean. Elektrizitateak eta gas naturalak kontsumoaren 24% eta 22% urrenez urren. Eta azkenik energia berriztagarriek kontsumoaren 9%. Ordea, gaur onartuko du Espainiar gobernuak lanbide arteko gutxieneko soldata 1.080 eurora igotzea. Sánchezek erantzunkizuna eskatu dio patronalari, dela neurgailu bikoitzik izango herritarrentzat eta elitarentzat berdinak izango direla neurriak, alegia Aiara Horretak azalduko digu. Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata 1.080 eurora igo da 14 ordainsarietan. Espainiako ministroen kontseilua lanbide arteko gutxieneko soldata 8% igotzea onartu du. Neurriak atzera eragina izango du urtarrilaren batetik aurrera. El salario mínimo interprofesional es la mejor herramienta para luchar contra la pobreza salarial, pero también lo es para reducir la brecha entre los hombres y las mujeres. Madrilgo gobernua, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek adostu dute erabakia. Guztira 15.120 euro gordin dira urtean, baina atzikipenak eta kotizazioak kontuan hartu gabe. Eguneraketa iazko amaierako kapilaren igoeraren gainetik dago eta oso gertu adituek gomendatu zuten gehiagizko kopurutik. Hala baina, Ipar Euskal Herriko lanbide arteko gutxieneko soldata baino 388 euro apalagoa da. Hori bai, aipatu beharra dago, lanaldi osoan dauden beharginei aplikatu beharreko gutxieneko saria dela, eta lanaldi partziala dutenei lanaldiaren iraupenaren arabera murrizten zaiela. Hala aldi baterako sasoiko eta langileen kasuan, enpresa bererako zerbitzuak 120 egunetik gorakoak ez direnean, soldataren zenbatekoa ezin izango da 91,15 eurotik berakoa izan jarduneko legezko lanaldi bakoitzeko. Espainiako turismo sektorea izango da igoera horren onuradun nagustako bat. Edonolare, Yolanda Díazen ministerioak bete egin du legeldiaren amaieran 2023ko lanbidarteko gutxieneko soldata batezbesteko soldataren 120an gokatzeko konpromisoa. Gainera ez da baztertzen exekutiboak eta gizarte eragileek urte erdian gutxieneko soldata berriro berrikustea behar izan ez gero inflaziora egokitzeko. Gipuzkoako eraikuntzako biltegiko langile batek 190 gehiago irabazten du zaharretxeetako langile batek, baino hala adierazi du LAB sindikatuak Iparregoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterketan. LABek dio egun sexuaren araberako lan banaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat eta sektore feministatuetako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu kopuruen bidez ikusteko arrakala zertan denari.
Politika arlora salto Espainiako Auzitegi Nazionalak etaren ustezko buruzagi hoien aurkako beste ikerketa bat ireki du oraingoan Durangoko PPko zinegotzi Jesus Mari Pedrosaren hilketagatik. Dignidad y Justizia elkarteak jarritako salaketari bide eman dio Auzitegi Nazionaleko instrukzioko lehen epaitegi zentraleko Alejandro Abascal epaileak eta 10 euskal herritar ikertuko ditu. Epaiaren autoaren arabera Iñaki García, Javier García Gaztelu, Jon Olarra, Ainhoa Mujika, Asier Oyarzabal, Juan Kar Iglesias, Mikel Albizu, Vicente Goikoetxea, Ramon Sagarzazu eta Marisol Iparragirre ikertuko ditu epaileak Pedrosak jasandako bortxa eta mehatxuetan eta haren hilketan izan zezaketen ustezko parte hartzearekin lotuta. PPko zinegotzia 2000ko ekainaren 4an hil zuten identifikatu gabeko etako bikidek Dignidad y Justizia elkarteak molde bereko beste zenbait helegite ere jarri ditu eta horietako batzuk ikertzen ari da Auzitegi Nazionala. Hala nola Ermuko PPko zinegotzi Miguel Angel Blancoren eta Auzitegi Goreneko epaile Jose Francisco Querolen hilketekin eta 2002an Santa Polako Guardia Zibilaren egoitzaren kontra egindako atentatuarekin lotuta. Aldiz, Asier Karreari ezarritako gradu erregresioa salatu dute Etxarri Aranatz eta Azkoitiko udalek. Etxarri Aranazko korporazioak zein Azkoitiko EAJ, Euskal Herria Bildu eta Azkoitia bai alderdiek PSek aurka egin du. Adierazpen bana onartu dute fiskaltzak espetxe organoek hartutako ebazpenen aurka behin eta berriro errekurtsoak jartzen dituela eta kezka adierazteko. Bi testuetan gogoraratzen dute kontuan hartu behar dela organo horiek direla presoek espetxean duten bilakaera ondoen ezagutzen dutenak. Hori dela eta eskatu dute ebazpen judizialek merezi duten errespetua aintzat hartuta, ebazpen horiek bateragarriak izan daitezela espetxeetako administrazioko organoen erabakiekin, gradu progresioak edo espetxeko baimenak arau izan daitezen eta ez salbuespena. Karrera 2000 urteko azarotik dago preso eta iragan urriaren 6an lege arrunta aplikatuz 3. gradua eman zioten. Bestaldetik Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eskubideak lortzen jarraitzeko hauteskundetarako akordioa sinatu dute Aldugu, Ezker Anitzak eta Aliantza Berdek. 3 alderdiek nabarmendu dute Euskal Ezkerraren koalizioa iraunarazteko, sakontzeko eta zabaltzeko asmoarekin sortu zela eta norabide horretan eman dutela udal eta foru hauteskundetara elkarrekin aurkezteko pausoa. Gaur iragarri nahi dugu Podemos Euskadi, Ezker Anitza eta Aliantza Berde elkarrekin aurkeztuko garela udal eta foru hauteskundetara. Begirada zabala eta enbor komuna duen akordioa da. Proiektu ezkertiarra, feminista eta ekologista. Akordio irekia da esku gehiago, batzen jarraitu nahi dugu erakunde gehiago, hau hasiera besterik ez da. Nerea Malgosak hartu du Eusko Jaurlaritzako Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politikako sailburu kargua Beatriz Artolazabalen ordez. Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gaur sinatu ditu Artolazabalen kargugabetzea eta Melgosaren izendapena. Artolazabal EAJaren Gasteizko alkategai izendatzeak eragin du aldaketa Jaurlaritzan. Melgosa Gasteiztarra da, 1970ean jaioa eta 2008tik dago Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politikako sailean aholkulari gisa. Aurrez, 2019 eta 2020 bitartean Arabako Foru Aldundiko Berdintasun eta Giza Eskubideen zuzendari izan zen eta zinegotzi aritu zen Gasteizko udalean 2015 eta 2019 bitartean. Gainera, 2015 eta 2016 artean Arabako Parke Teknologikoko Administrazio Kontseiluko ordezkaria izan zen eta Arabako Enpresa eta Berrikuntza Zentroko Administrazio Kontseiluko eta Akziodunen batzarreko ordezkaria ere izan zen. Gasteizko Industria Lurra Sozietate Publikoaren presidentea izan zen gerora. Orain ordea Nafarroara joko dugu izan ere, Ezkaba memoria gune bihurtzeko bidea hasi dute gobernuek. Sandra Urra lankidea dugu kameraren beste aldean, informazio gehiagorekin. Kaixo, Sandra. Bai, kaixo, egunon, bai, ala esan bezala, bai, Karol. Bota, zer gehiago dakigu Ezkabako gotorlekuaz?
Bai, Azkabako gotorlekuaz eta Iruñako kartzela sain zuzen ere, Iruña kartzela zaharra kokatuta zegoen lursailean, espetxe zaharraren atea birkokatu baitu gobernuak, bertatik 36ko estatu kolpea geroztik, igaro ziren herritar askorentzako hilketarako bidea izan zelako. Feliz Bolaños ministroa eta Txibite lehendakaria egon ziren bertan, eta oroimen historikoa lantzeko eta zaintzeko konpromesua berretsi zuten. Horrekin batera, zuk aipatu bezala, Ezkabako gotorlekua ere memoria gune bilakatzeko lan taldea osatu du Nafarroako gobernuak eta estatuak. Leku hori hainbat belaunaldiren memorian zenbait gatazka eta gizarte borrokekin lotuta egonda, adibidez, 80ko hamarkadan derrigorrezko soldadutzari intsumisoa emateko mugimenduarekin, baina guztiaren gainetik 1926ko uztaileko estatu kolpearen ondoren izandako papera nabarmentzen da. Elkarretaratze baten parean zara, Sandra, izan ere lan arloaz, Pelas, AE, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek greba deitu dute, biharko sindikatu medikoa egiten ari den lanuzte mugagabetik bereizita, konta iguzu gehiago. Bai, ala da, zuk esan bezala, bihar hasiko da greba, bihar izango da lehenbiziko eguna greba egunean Nafarroan, eta medikuen sindikatuak ez ezik beste guztiek bat egin dute deialdian, nire atzean ikusi dezakezuen elkarretaratzean, adierazi dute negoziazioak ez direla oso ondo joan, izan ere atzo Osasunbideako greba batzordea eta Osasun departamentua bildu ziren eta negoziazioa adarjotze bat izan zela iritzita mahaitik altxatu ziren sindikatuak. Azaldu dutenez, departamentua ez dago prest lan baldintzak negoziatzeko eta era berean Osasun departamentuak ezarri dituen zerbitzu minimoak gehiegizkoak direla eta onartezinak iruditzen zaizkiela salatu dute. Aspalditik blokeatua dagoelako negoziazioa, batez ere diru aldetik, beti esaten digutelako, kapitulo 1 deitzen dena ezin dela igo, Madridtik presupuestoen kontua onartzen ez duelako. Hori alde batetik, baina beste aldetik ikusten ari gara nola negoziatzen mailetatik kanpo negoziatzen adiren gauzak, zerbitzu publikoen kalitatearen kontrako gauzak direla eta pentsatzen dugu hori ezin dela onartu. Bestaldetik, Iruñean zarela aprobetxatuta indarkeria matxistaren biktimak artatzeko zentro bat irekiko dute bertan. 16 urtetik gorako emakumei arta integrala eta gune seguru bat ematea da asmoa, ez da? Gainera, azaroan ireki nahi dute, Arrosadia auzoan zer gehiago dakigu, Sandra? Bai, Nafarroako gobernuak iragarri duenez, sexu indarkeriaren biktimak diren eta bizirik dirauten emakumezkoei 24 orduzko arreta integrala emateko zentroa irekiko du, azaroan krisi zentroa ere deitzen zaiona. Iruñeko Arrosadia auzoan kokatuko den arren, Nafarroa osoari zerbitzua emateko helburua du honek eta Europako Next Generation funtsei esker finantzatuko da. 1,3 milioi euroko inbertsioa beharko du hasiera batean. Oinarriak badira arreta integrala, profesionalentzako prebentzioa, sentsibilizazioa eta aholkularitza. El Centro Especializado de Atención a las Mujeres Víctimas de Violencias Sexuales es un servicio de atención integral 24 horas, 365 días al año para víctimas de violencia sexual de toda la comunidad foral, que podrán ser atendidas tanto presencial como con carácter telefónico. Informazio honekin, Sandra, hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Mila esker, hurrengora arte.
Bada gizarte arloko gaiekin jarraitzeko bada besterik. Bilboko bi dendatan jasandako tratu arrazista salatu dute emakume ijitoek adi. 7 emakume ijitok Bilboko bi dendetan jasandako tratu diskriminatzailea salatu dute Amuge, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako emakume ijitoen elkarteak eta Romi Berriakek. Vivimos a diario, ¿no? Es una cosa que sufrimos sistemáticamente nada más entrar en las tiendas. Se nos persigue, se nos acosa, se nos humilla, se nos sigue tachando de ladronas y se nos hace sentir como que somos basuras, sinceramente. Manifestazioa deitu dute gainera emakume eta neska ijitoenganako humillazioa salatzeko. Bi jasoeretan emakumeek ohartarazi dutenez larrituta, jazarrita, jendaurrean lotzatuta eta estigmatuta sentitu ziren. Izan ere, jasandako tratua emakume ijitoak lapurrak diren aurreitziari egozten diote. Hay unos prejuicios y unos estereotipos antigitanos que impiden que realicemos nuestra vida libre de violencia. Marina eta bere lagunek Bilboko lurrin denda batean jasarriak izan zirela azaldu dute. Por ser mujeres gitanas, o sea, por ese simple hecho tuvimos un acoso en un establecimiento, sin motivo ninguno. Langile bat segika izan zuten eta behargin horrek gerora aitortu zien bere jarrera ijitoak zirelako zela. Solo por ese simple hecho ibas perseguido por la tienda, ¿no? Eta erreklamazio horriak eskatu zituztenean langileek inguratu zituzten. Y ahí te das cuenta que sientes el rechazo que hay todavía en la sociedad por ese simple hecho. O sea, te paras a pensar que tú salgas una tarde con tus amigas de compras, que no hagas nada, absolutamente nada, y por el motivo de ser una mujer gitana tengas que sentirte acosada, perseguida y humillada, queda mucho todavía en la sociedad que hacer. Beste kasuan, Amugeko arduradunak gertatutakoaren berri eman du eta bi emakumeek salatu dute, arropa denda batean zeudela 6 agentek inguratu zituztela, eta ondoren poliziak azpiko arropa gutzean utzi zituen miaketak egiteko aitzakian. Horrela iragarri dute kasu bakoitza salatuko dutela. Hori bai, jardunbide judizialez gain gizartean egin beharrezkoaz ere solastu dira. Bi erasoetan ez zen inor eurengana gerturatu laguntza eske egon arren. Hala elkartasuna eta aliantzak eskatu dituzte. Turkian eta Kurdistanen egunero 30.000 lagun inguruk egiten dute ihes lurrikarek hondatutako eremuetatik. Agintariek milaka edukiontzi jarri dituzte etxerik gabe geratu direnentzat, baina horiek ere ez dira nahikoak. Euskal Herritik ere laguntza eskaini gura izan zaie biktimei eta hor lurrikaren biktimei laguntzeko elikagai bilketa egin du Zaporeakek. Bilketa bera nola joan den ezagutzeko kameraren beste aldean dugun Elena Ruiz de Azua, kaixo. Kaixo, egunon. Tira, Elena, konta iguzu nola moldatu zarete lurrikaragatiko kanpaina honekin, ez? Zer balorazio egiten duzue? Oso pozik gaude, egia esan da, bilketa larun batean hasi ginen, eta ja larun bat eguerdian kaja pilo bat genezkan elikagai ez beterik, eta gizarte pilo bat agerturatu zen genezkan beste puntu guztietara zehoze errematea, beraz oso pozik gaude, eta oraindik ezin izan dugu guztiek kontabilizatu, baina dirudi 60.000 kilo baino gehiago dazkagula, beraz oso pozik gaude. Beraz, orain bidalketei ekitea litzateke falta dena, hori nola doa? Mantxo, azkenean, airea pixkat biltzen puntu guztietako elikagaiak, azkenean, imaginatu ez, Euskal Herriko herri askotan egin ditugu, beraz, orain bildu behar ditugu biltegietan, eta hortikan ja gero eraman. Gure intentzioa da, ahalik eta azkarren eramatea, azkenean, ja duela aste bat eta egun bat izan zen lurrikara, beraz, gauzat behar dute ja, orduan airea lanean, ahalik eta azkarren edo ahalik eta lehenago iristeko kontainerra gauzekin. Kanpamentuetara bidaliko dituzte beste eta hor, zein da kaltetutako eremuetan egoera? Oso txarra, azkenean, esaten nahi geana ez, Siria duela 11 urte baino gehiago daramatza gerran, beraz herrialdea debastauta zegoen ja bombetatik eta goseagatik, honi, kanpamenduetan imaginatu egoera asko sokerrago dela, ez azkenean kanpamenduetan beti egoera oso txarra eta larria da, beraz honi gaitu behar diogu lurrikararen konsekuentzia osoak, etxeak erori egin dira, hotza egiten du, jendea baitare bildurra daka etxeetan sartzea beste errepikaren bat egoten balin bada, ez daude medikuntzako edo medikuak ia ez da, ospitalak betetak daude, beraz, ailegatzen dizkidagun argazkiak, informazioa eta guzti oso larria eta hunkigarria dira eta asko kezkatzen gaitu.
Beraz, orain helburua da bildutako guztia eremuetara iristean, eta behin hori eginda zer izango duzu eskuartean? Oraingoz, prioritate hori da ahalik eta lehen bidaltzea Siria eta Turkiko kaltetuei, baina gero gu baita ere gure proiektu printzipala edo Lesbosen jarraitzen du. Hau da, naiz eta Siria eta Turkiko terremotoa edo lurrikara oso larri izan den, Lesboseko uharteko migrazio krisia baita ere hor jarraitzen du, eta gu egunero jarraitzen dugu 1500 baino otordu gehiago ematen, beraz, gu baita ere hor gure fokua edo gure helburua baita ere hor jarraitzen du. Ondo da, Elena, beraz, jarraituko ditugu aipatu dituzun kontu guzti hauek, eskerrik asko eta hurrengora arte. Mila esker zuei, ondo izan. Hala aurreratu bezala, aste bat igaro da, Bilurrikarekin oizko hondamendi handienetako bat eragin zutenetik ekialde hurbilean eta erreskate lanak amaitzea dituzte, zenbaketa ofiziala 36.000 hildakora heldu da, baina Nazio Batuen erakundeak uhartarazi zuen asteburuan 50.000 iritsiko dela bizirik irten direnei aterpea, eta giza laguntza ematea da orain lehentasuna, izan ere milioika dira desplazatutakoak. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaerara, gaurkoan Gaizka Zabartez Zaldibar argitu plataformako kidea izango dugu elkarrizketatu nagusi. Beraz ez zaitezte urruti joan, laster baikara bueltan, hori bai, adi jarraian hondamendia antzezlanaren nondik norakoetara. Hondamendia antzeslanak denok bizi izan dugun egoera kontatzen digu hainbat ikuspuntutik. Zaldibarko Luizian hasten da istorioa eta pandemiaren oroitzapenak gogora ekartzen ditu. Horrekin guztiarekin lanak azken urte hauetan ikasitakoari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu. Hasten da hori Zaldibarko Luiziarekin, kriston tragedia izan dena, beste tragedia bat gehituko zaio dena pandemia, eta hori dena biribiltzeko izango da iauteriekin, ea nola berrasmatzen dugun elkar bizitzen. Esan zuen gintzan, zelan tratatzen ditugu gure langilegoa bebai. Eta zelan pandemiak bata bestearen gandik urrundu gaituen, eta zezaia izan den elkarrekin egotaren goxotasun hori erabiltzea bizitzari aurre egin alizateko. Badakizu ez izan den oso barregarria, pandemiaren garaiko gauzak kontatzen hasi ginenean, eta hori oholtzan jartzen hasi ginen, begiratzerakoan konturatu gara oso barregarria dela. Osea, eserrek ezeukan zentzurik. Orduan, adibidez horri indarra eman diogu. Eta bada gero izaera kultural bat. Gure antzerkia, euskal antzerkia da. Eta gure komunitatean, gauzak krudelenak ere humorez kontatzen dira, begira bertsolaritzak duen gaitasuna, gauzarik latzenak kontatzeko, eta batzutan humore puntu batekin. Eta personaje bat baino gehiago daukasunean, apur bat historiaren kontzientzia daukasunez, konturatzen zara zu historioaren parte bat zarela. Eta parte guztiek daukate garrantzia. Eta parte guztiak ahalik eta hoberen egon behar dute eginda. Eta orduan horrek laguntzen dizu, personaje bakoitza askoz ere sakonago ulertzen eta interpretatzen. Nire ustez problema da zergatik planteatu behar dugu galdera hori, euskaldunak baldin bagara. Euskararekin gertatzen zaiguna da ez dagoela espazio bat
gu izateko, gure bizitza bizitzeko, eta, bueno, nik uste dut plazerraz, jende asko bere bizitza ematen duela hori bultzatzeko, baina gauza natural bat izan beharko litzateke. Amabiterdiak pasata direla iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean Gaizka Zabarte, Zaldibar Argitu plataformako kidea dugu, ondo etorri Gaizka. Eskerrik asko. Tira, otsailaren 6an 3 urte bete ziren, 3. urte muga izan zen Zaldibarko Luizia gertatu zenetik, ekitaldia egin zenuten, horixe gogoratu eta bereziki langilei omenaldia ere egiteko, nola igaro zen egun hori? Aldarrikapen egun bat izan zen, eta, esan duzun bezala, langileak eta, gogoratzeko hondamendia bere osotasunean. Horre larriena bi langileen heriotza izan zen, are gehiago, batekan segitzen du lurperatutan, eta bertako Eitzagako auzokoen bizilagunen ahotsa entzuteko eguna ere izan zen. Ahantsturan ez usteko kontu hau, eta oraindik gauzak eta bereziki erantzukizunak argitzeko asko falta dela eta horretan dihardugula esateko. Esan duzu ez dela edo ez duela inork erantzunkizuna bere horretan bere gain hartu, batzuk beste hierrua bota, ez? Nola uler daiteke hori? Nekez. Ulertu nekez. Gai honi buruz, ez dakit, minuto bat edo bi pentsatzeko denbora hartu duenak, berehala ikusten du bi arduradun badaudela. Bata da enpresa, inor zalantzan ez duena jartzen, eta bestea da Eusko Jaurlaritza. Hau da, enpresak jokatu zuen moduan, norbaitek ahalbidetu ziolako da. Eta ahalbidetu ziona, berari zegokiolako kontrolak egitea. Kontrolak ez bakarrik hango isurketez edo hango hondakinen pilakete, baizik eta aurretik ere proiektuenak eta bar. Kontrolak egitea instituzio publikoei dagokie eta ez zuten egin, ez dute egin behar bezalo. Orduan, ardurak hor daude. Eta arduren katea egia esan oso luzea da, itzaingo dugu behar bada. Hori itzen du laster, hori baino lehen baina, agian aipatza eta gogora ekartzea 2020ko otsailaren 6 ez, nola gogoratzen duzuzuk edo zuek plataformatik ez da? Bai, egun hartaz, bakoitza bere bizipenak izango ditu, eta barriro aipatu behar dut, Eitzak auzoa ura delako, izan zelako epizentroa, zan dezagun, eta hondamendia zuzenen eta gogorren jaso zuena. Esate baterako, galdera hori egin ezkero Eitzagako Laetxe baserrikoi, esango lukete zabortegia amildu arratsaldeko 4 aldera, eta handiko ordu batzuetara gau goizalde horretan, etxetik atera zituztela, zabortegia Luizia heldu zitekeelako euren bi baserritara. Etxetik atera zituzten, eta inolako alternatibarik ez zien inork eskaini ez Eusko Jaurlaritzak ez Zaldibarko udala. Adibide bat, ez da? Hoien bizipena dira. Guk, ikusi genuenean, lehenengo iritsi zitzezkeguna, bideoak izan ziren errepidea autobidea moztu zela, Luizi bategatik, eta abar, gu berehala identifikatu genuen zer zen hori. Zabortegia zela. Hamarkadetan eta hamarkadetan, gatazka iturri izan den zabortegia. Orduan, momentu horretan, Zaldibarren eta gutxienez, da inguruko herrietan sortu zen egonezin handi bat.
aserrea bere bai, eta dandik lasterrera etengabeko mobilizazioak. Bai, ez izan ere, pentsatu zen momentuan, edo hasiera batean, bi langile desagertuta zeudela, eta hor zegoela tragedia, baina, esan genezake, kasik izebergaten punta zela hori ez, eta hori ikusi genuen atzean, edo, kasunetan behan, zer zen, ez? Horre hitzako auzokideak aipatu dituzu, ez? Etxetik ez irtetzeko, ez? Leihoak kasik ez zabaltzeko ere eskatzen zieten hor, zer zen gertatzen ari zena, airearen kalitateari edo dagokionez? Bai, eitzaga aipatu dut, eta ziurrenik aipatu egingo dut, gura delako auzo bat, asko jasan duena, azpiegitura erraldoiak, eta bar. Bai, orain aipatu duzuna, leihoak ixtearena, eta hori etzigaukien eitzarri bakarrik, baizik eta eibartarrei, ermuarrei, zaldibartarrei, elgetarrei, maiabitarrei, 50.000 biztanletik ora. Guk egun horietan bizi izan genuena izan zen lasterrera, hilabetera etorri zen pandemia eta konfinamenduaren prologo bat bizi izan genuen. Musukoak, leihoak itxi, kalean edo aire librean ez egin ariketa fizikorik, EHUk Eibarko kampusean esan ziren haurdun zeuden emakumei ez joateko, eta abar, ezta? Hainbesteraino ez otsailaren 16 igandea zen, liga partidu, Reala eta Eibarren artekoa ere bertan bera gelditu zen. Hori zen egun horietako giroa. Bai, ez da gainera, esan duzuen partidoarena, eta guztarte horretan, ez, alarmak pizten ziren, gizartearentzako ez alako partidu bat gelditza, badirudi hor fokuak handitu egin zirela, eta artean oraindik ere Jaurlaritzatik etzen adierazpen ofizialik. Ez, Jaurlaritzaren agerpena izan zen, jende asko gogoan eukiko duen Erkorekaren tuit bat Larrano puntan bere buruari ateratako argazki batean hori zen, zabortegia bildu eta 40 ordu eskasera. Jendeak oso txarto hartu zuen, konturatu ziren hankasartzeaz eta kendu ere egin zuten etxio hori, baina gure ustez garrantzitsua izan zen, ze erakutsi zuen agintarien jarrera olako tragedia baten aurrean, ezta? 40 ordu igaro gabe zeuden, 2 langile lurperatuta eta erreskate lanak. Egoera horretan, Erkorekak erakutsi zuen nire ustez klasismoa. Klasismo bat erakusten duen da argi eta garbi, haientzat langileen bizitzak edo jente arruntaren sufrimentoa beste modu batera esan da, ez da genik. Iberdrolako dorrean igogailua jausiko baliz goiti bera eta eskomoro artean gelditu galan eta besteren bat, ez dakit zaila izango litzateke ikustea Tapia edo Erkoreka mendipunta baten euren mendi ekipamendua luzitzen. Ez dut ikusten, ibiliko ziren ziurazkin mesak enkargatzen Eliza guztietan. Ez da txantxarako kontua. Ze jentea asarratu egin zen ikusten zuelako, aizu, hemen pertsona bilurperatuta daude, jentea etxeetatik aterata, airea, desastre bat zen egoera, eta hori izan zen haien agerraldia, eta gero tardatu zuten, ez dakite zenbat egun, zer esatera agertu artera. Ez da hori bakarrik, ez da haiek zeo zer esan, haiek zeo zer egin. Zesate baterako inoretzen joan enpresako egoitzara, azte bete pasatu arte. Hombre, enpresako egoitzan, egon zitezken dokumentuak edo gauza interesgarriak edo ez dakit, egon zitezken inoretzen joan. Ez harrakatzera, inoretzen joan enpresa buruen etxetara. Ez goizaldean, ez egunez. Atea jota lasai eta izu inoretzen joan, Eusko Jaurlaritzatik. Bai ez, gainera hor, esan duzu ez, auzotarrak eta inguruko herritarrak asarrez daudela, eta noski, desagertuen eta hildakoen familiarrak baita ere, hori salatu egin zuten ere, eta gainera Inigo Urkulluk ez, Facebooketik eta saretatik erantzun zien ez, horrek ere ondoko asarrea areagotu egingo zuen. Bai, hori da. Ez egun haietan,
Zaldibar argitu izena atera zen jenteak kalean Zaldibar argitu oiukatzen zuelako. Zaldibar argitu gezurrik ez, esaten zuen herri batean eta bestean. Urkullu non zaude, hori zen, esaten zen beste gauza bat, zeren inunetzen duten. Hor hasi zen, lehenengo unetik, hasi zen hori haien ardura espalitz bezala, jokatzeko molde hori. Hori enpresaren kontua da, baina, horretan ere kontraesanetan, ze orain aipatu berri dudana, ez ziren joan ez enpresaren ganez, enpresaren egoitzara behiratzera ze informazio zeukaten han esaterako. Eusko Jaurlaritzaren jarrera, agintarien jarrera, batetik isilune luze horiek, gero informazioa, gezurrak ematea, airearen kalitatea oso ondo dago, eta malaurako onartu behar zuten kontroletik kanpora zegoela dioxinen eta furanoen emisioa, uren egoera batedaki, zelakoa, urak pentsa horre abiada bizian datozela, Arriola ibaia, eta zerera, ego ibaira, eta ibertik zehar, debara, eta horretaz ez zuten inolako azalpenik esan, eta jenteak ikusten zuen horregatila 9-10 gauean, jenteak kalera irten zen, ikusi zuenean, arnasten zuela kakapilo bat zela, eta agintariek ez zutela ezer esaten horretaz. Gainera horri irten ziren azterketa azukarenak esaten kalitatea ona zela, baina aldi berean ez, bistakoa zen ez zela horrela. Usaimenekoa, bai, da bistakoa ere bai. Eta nola uler daiteke ez gainera esatea ez, dena ongi zijoala, aireari dagokionez. Bai, ez dugu, ezin da ulertu, baina, behar bada hori da, hemengo agintarien joka moldea, ez da? Ez dakit, beste, mila kasu daude, ilustratzen dutenak hori. Bat aipatzeagatik, Zaldibarko alkateordeak lehenengo interbentzioa edabideen aurrean aukizuen haintxe bertan eitzagan gertatu eta ez dakit, egun batera edo bira edo gutxiago agian. Eta lehenengo esan zuena izan zen, haizu, hemen papelak eta dana ondo euki dute. Enpresari buruz ari zen. Inork ez dizu hori galdetu, hori hasteko. Beste kontu bat, zalantza ditugu, zuk momentu honetan hori zelan jakingo duzu, zelan dakizu, ez dakizu. Baina barrutik ateratzen zaien jarrera bada. Enpresa defendatu. Ikusi zerako katastrofea gertatu den, eta inolako daturik gabe, horako baiestapenak, gero gezurtatzen joan direnak, eta oraindik joango direnak. Baina lehenengo erreakzioa hori da. Enpresen alde jarri, eta protestatzen duen, edo kontuak eskatzen dituen jentearen kontra jarri. Gainera hor beste aire aipatu dugu, baina ez gero agertu zen zabortegiak berak ez zeukan bere barruan edo nolabait esatearren, bazen amiantoa, baina ez hori bakarrik. Bai, guk, lehenengo unetik eskatu genuen ara isuritako edo pilatutako hondakinen karakterizazioa. Hori da, batez ere hondakin industrialak hartzen zituen zabortegia. Gehien hartzen zituen zabortegia, diferentzia handiz. Bai, amiantoarena, hemen ere mila kontu daude ilustratzeko modukoa, baina amiantoarena argigarria da. Lauretan gertatu zen istripua, eta erreskate lanak nola edo ala, lasterrera hasi ziren. Eta gauerdian, osalanekoak, bertaratu eta osalanekoak, eta esan zaizu, hemen amiantoa dago. Ez dakizen bat ordu pasata gero, langileak lanean eta bar, hemen amiantoa dago. Eta, gelditu egin ziren erreskate lana. Osea, ordu guzti horietan, inork etzekien amiantoa zegoen ikor. Ez zioten galdetu enpresari lan esan dugu, ez da, Eusko Jaurlaritzan jakin behar zuten. Eta amiantoarena areta mingarriagoa da, zeren hasi ziren esaten, baiestatu zenean hor amiantoa zegoela, horretako baimenak zeudela. Bai eta ez, hor ere erdia gezurra da. 2012tik isurtzen zen, pilatzen zen amiantoa han. Eta 2013 arte ez zuten baimenik euki amiantoa jasotzeko.
Arriolak berak emandako datu batzun arabera, 2012an 337 tona amianto jaso ziren. Bueno, legez kanpo jaso ziren. Ze 2013 arte ez zuten jaso baimena. 2013an egin zen aldaketa bat ingurumen baimen bateratuarena, eta orduan presentatu zuten, amiantoarekin lan egiten duten industria guztiek egon behar dute, izena emanda eduki behar dute, registratuta, amiantoarekin lan egiten duten jardueren registro batean, egin gabe zegoen, esan nahi dut. Amiantoarena hori, eta gero da ez bakarrik han zer pilatzen zen, baizik eta zelan pilatzen zen, eta hor badaude lekukotasunak, amilarienak eta argi eta garbia adierazten dutena, amiantoa beste kontu guztiak edozelan pilatzen ziren. Edozelan, etzen zergatzen, etzen ez zer egiten. Bai ez, beraz, hau guztia gertatu baino lehen ere ez, arriskuak bertan bazirela eta bere horretan geratuko dira argipenik gabe ere ez? Bueno, argipena, ez dakit zer argituko den asunto honetan. Gauza batzuk ari dira argitzen. Behar bada nahi dugun guztia, ez da argituko. Argitzeko lana guk Zaldibar argitu plataforman eta lehenengo ulertzen dugu, argitzeko gaiak, arazoak edo gatazka honek maigainan egon behar duela. Eta gu saiatu izan gara hori egiten. Saiatu izan gara, eskuratzen genuen informazio kontrastatu guztia herritarren esku jartzen, beste inok ez zuelako egiten. Eta mobilizatzen. Eta hildo horretan, instituzio guztietara joan gara. Europar Batasunera, epaitegietara, Zaldibarko udalera, Gasteizko Legebiltzarreko talde parlamentarioa, guk uste dugulako, ez dakit, fronte hori guztietan egin behar dela saiakera gauzak argitzeko. Gauzak argitzea zer den ere, adibide bat, komentatu nik uste dut, argigarri esan daitekela. Lehenengo hauzia, ja dagoeneko itxita dagoena, ezta? Hori ikertzen zen langileen osasunaren kontrako delitua. Azteko, hor, kanporatu, eskintuzten onartu herri akusazio bezala. Zaldibar argitu, ekologista martxan eta Euskal Herriko eskubide sozialen karta batera ari gara epaitegietan. Hor eskintuzten onartu. Haiko harrituta gelditu ginen, zen audientziak ematen zuen arrazoi nagusia zuen gutxi gora bera, biktimekin ez genuela errazio zuzenik edo alako zerbait. Hori oso zaila da ulertzea, batetik ikusita ze trajektoria dagoen Espainiar justizian herri akusazioak aurkezterako orduan, eta bestetik, esate baterako, eskubide sozialen kartako parteide, ez dakit nagusiak edo nagusiak, esan dezagun, sindikatua dira, eta hilakoa langileak. Harrituta kanpoan utzi gintuzten. Gero, akordio batera heldu ziren fiskaltza, familiak eta akusatuak. Eta orduan hasi ginen apur bat ulertzen. Akordio batera heltzeko akusazio guztiek egon behar dute ados. Orduan ulertu genuen guk kanpoan ustearena. Honek ez du esan nahi, guk familiaren borondatea respetatzen dugu, ze nahiko sufritu, haiek bakarrik dakite, zer sufritu duten egoera horretan, gu horrezkinen inolako oztoporik izango. Baina horrek, albidetu zuen, ahozko epaiketa ez egotea, hori interesatzen zitzaien enpresa buruei, hala eta guztiz ere, epaitegiak ebazpen bat eman zuen. Eta ebazpena da, 3 pertsona enpresa buru horiek, Etxebarria, Barinaga eta Bilbao, 3 enpresa buru horiek egin zutena dela zuhurtzia gabekeriazko homizidioa, edo hilketa. Zerbait argitu da, hauek egin dutena hilketa bada. Hau da, hor ez da istripu bat egon. Hor egon da, hilketa bat eta homizidio bat. Hori atera da, ez da gutxi, ez da beste behar bada, baina ez da gutxi. Eta beste lesio bat ere atera dugu hortik.
behar bada mundu guztia dakiena, baina ikusten duzunean, asaldatzen zaituena, eta da, aberatsak ez doaz kartzelara. Ez doaz, hori diruarekin konpondu zen. Orduan, hori da, txirritak ere kantatu zituen, bertso haiek, ez da, lapur txikiarena, hemen barriro ikusi dugu justiziak zelan jokatzen duen, eta hori, aberatsak ez doaz kartzelara, eta mezu bat ematen zaie enpresariei. Aizue, zuhurtziagabekeriazko homizidio bat, hilketa batzuk gauzatzen badituzue, nahiko lasai egon zaitezkete, ze seguruenik oso zigor txiki aukiko duzu eta diruarekin konpontzekoa. Hori da. Aberatsak ez doaz kartzelara eta agintari politikoak, ez, depende nondik gatozen, ez da ere, eta hor, bazitudien ez, lakuatik, erru, aipatu duzu behin baino gehiagotan orain, errua bazela berterren gainean, baina bazitudien berterrek berak ez zuela harremanik jaurlaritzarekin, baina hau ez da horrela. Hemen edozein pausotan, eman dugun edozein pausotan, edo edabidek egin dituzuen ikerketa da zabaldu dituzuen datuetan, enpresako pertsonak eta horren inguruan ibili diren agintari politikoen arteko loturak etengabe agertu dira. Batzuk iaia iraingarri izateraino. Ez da, esate baterako. Hor pilatzen ziren, hau ez da dato bat, esan dezagun penala, ez da, baina, horra gehien izurtzen zuen, edo eramaten zituen hondakinak, errenteriako papergintza enpresa bat. Bigarrena, metaleko enpresa bat, eta hirugarrena eraikuntzako Amenabar. Arriolaren taldeko Ernesto Martínez Cabredo, momentu hartan, ura agentziako burua zen, aurretik 15 urtean Amenabarreko gerente izandakoa. Arriola Eibarko alkate zela, bere idazkaria, Martínez Sánchez, Berter Recyclingeko akzionista zen, eta Berter Recyclingeko ordezkari bezala agertzen zen, hor daude idatziak eta, Zaldibarko udalean, Zaldibarko udalarekin interlokutore bezala. Badakizkigu, Arriolaren loturak Barinagarekin, eta abar, baina ezke hori hasieratik dator, behitu. Otsailaren 9 igandean egin zen lehenengo bilera, batzarra, auzoan, Eitzagan. Jentetza handia batu zen, auzoko jente guztia, ermuarrak, eibartarrak, zaldibartarrak, elgetarrak, jente pilo bat batu zen. Han zegoen, hau guztia Zaldibarko udalean hasi zenean, 1986an, han zegoen, batzar horretan zegoen, orduan Zaldibarko udalean PNV-ko bozeramale zena. Eta horrek, batzar hartan, otsailaren 9 horretan, esan zuen argi eta garbi, nik oraindik ez dut ulertzen, ze interes zeukan alderdi jeltzaleak, eta bereziki Zaldibarko alderdi jeltzaleak, zabortegi hau egiteko. Eta hori esaten zuen, hor traiektoria bat dagoelako, baina aldanik eta gehien laburtuta esango du, 86an hasi ziren udalean tramitatzen, orduan hasi zirenak ez dira Barinaga eta hauek, bezik eta beste batzuk, zeintzuk aurreko urteetan hainbat zabortegi ustiatu zituztenak auzoan bertan. Juan Antonio Murgatarren eta Peña Floridako kondeen oinordekoa, hau da lurjabe handi bat, lurrak erabiltzen zituena, besteak beste horretarako. Hoiek egon ziren Berter Recycling enpresan, baina gero atera egin ziren. Baina, hoiek izan ziren hori martxan jarri zutenak. Orduan, Zaldibarko udalean gertatu zen, gauza bitxi bat, udala kontra jarri zen. Nola, PNV-ko batek, aipatu dudan horrek, kontra jarri zelako. Hortik aurrera, Zaldibarko udalak ekimen asko hartu zituen, baina bat aipatzegatik eta garrantzitsuna, Zaldibarren debekatu egin ziren zabortegiak.
88an aldatu egin ziren arau subsidiarioak, gaur eguneko APO, eta debekatuta gelditu ziren. Bueno, 2003an, jakina, Eitzarako zinegotzi jeltzalea, ez zegoen udalean, aldaketak egon ziren, eta ja gehiengoa, zaborte, 2003an aldatu egin zituzten, PNV-ren iniziatibaz, arau ordezkatzaileak barriro zabortegia baimentzeko, ad hoc zabortegi hau egiteko. Horrek ematen du, bebai, adierazgarria da ikusteko zerako loturak eta zerako interesak zeuden. Bai ez, baina gero ikusi dugu zer suposatu duen, ez? Esan duzuzuk aspaldidanik badatorren kontu honek, eta beldurra ematen du ikusteak beste, Euskal Herriko beste hainbat txokotan berdina gertatu daitekela. Gertatu daitekela edo zer, nire ustez, bai. Gertatu daitekela, behar bada gertatzen ari da modu esain kolapso handi bat bari, baina atzo irakurri genuena, azken urteko emisioak Zubietako erraustegiena, hori hor dago, hori eskandalo bada, edo zein lekutatik behiratuta. Hau da, hondakinen kudeaketa aldatzen, goiti bera aldatzen ez den bitartean, horrelako gauzak, horrelakoak edo antzerakoak, jakina gertatu daitezkela. Eta agintarien partetik ez da ikusten, ez dakit, norabide aldaketa erakutsi lezaken zantzurik, ez da ikusten. Eta orain Apurra Zaldibarrekoarekin lotuta, azken auzibide bat geratzen da Zabalik, honen 28an Durangoko epaitegietan, ez? Jasoko dena, ingurumenarekin lotuta. Apirilaren 20an. Hori, zer espero duzue hortatik? Lehen gutxi gora bera esan dut, ez dakit, guk pentsatzen dugunean epaitegietara edo bestelako instituzioetara joatea, pentsatzen dugu hori ere erabili behar den bide bat delako gauzak argitzeko, ez bestelako esperantzarik edo kartzen dugulako hor. Baina uste dugu, baliogarri izan daitekelako, da sistemaren beranen kontraesanak argitzeko balio lezakela. Hilaren 28an joan behar zuten deklaratzera. Atzeratu egin dute berriro. Ze berritasun dago hor? Bada berritasun bat. Hau da, 3 urte eta 2 hilabete geroago lehenengo Eusko Jaurlaritzako norbait epaitegitik pasatuko da. Hori da, berritasuna. 3 teknikari pasatuko dira, ikertu gizan, hori, lehen duela gutxi hori izango zen inputatua, baina horren antzadenez, nik hori ez dut ondo menperatzen, baina hor sailkapen hori aldatu egin da, orain ikertua zara, baina lehenengo fasea inputatua izateko. Prebarikazioagatik ikertu giza 3 teknikari pasatuko dira. Berritasun bada. Esan bezala, lehenengo Eusko Jaurlaritzako norbait da. Orain, horiek dira ingurumen saileko teknikari batzu. Behiratu dezagun, noren aginduetara egiten zuten lan. Egiten zuten lan, Elena Moreno, hori zen, hau gertatu zenean, ingurumen sailburu ordea. Hau da, teknikari hauen gainekoa. Elena Moreno non dago gaur? Eusko Jaurlaritzako merkataritza, turismo da kontsumo zuzendaria da. Hori da beste adierazgarri bat, ezta? Eta Elena Morenoren gainean zegoena, Iñaki Arriola zen, danoak egun non dagoen. Behin eta berriz errepikatu ondoren bere sailak krisi horretan guztian eta zabortegia martxan egon zen denbora guztian egindako lana impekablea zela, aldatu egin zuen sailez. Ez dugu ulertzen, hain ondo egin bazituen gauzak, jarraitzea zeukan. Esan nahi da, lehenengoz doazenez Eusko Jaurlaritzako norbaitzuk, gu oso adi egongo gara horretan. Eta ez duguna, ezin du, ulertu bai, ezin duguna
onartu, edo, da nola 3 urte pasata gero, Eusko Jaurlaritzako inork ez duen esan, bueno, aizu, nire ardurapeko kontu bat izan da, noa hemendik. Hori da guk lehenengo unetik exigitzen genuena, eta urtea pasala ikusi duguna jende hau impermeablea dela, berdin da zer egiten duten. Eta gainera, zer esan lezake ingurumen zailburuak edo zailburuak. Berak etzekiela teknikari zer egiten zuten, bueno, igual txarragoa da hori jakin izan bazenu baino, ez dakigu. Baina gure ustez, horiek ez daude gaituta edo bere burua desgaitu dute erakunde publikoetan ordezkari izateko. Esan duzu ez, adi jarraitzeko epaiketa bai izango da, ez? Izan ere, zuek ere eta esan diazu lehenago, bai dituzuela oraindik ere aldarrikapenak kunplitzeke edo nolabait esatarren, beraz, guk ere adi jarraituko dugu. Eskerrik asko Gaizka gaur gurean izatarren, eta, hurrengo batera arte. Hurrengo arte, eskerrik asko zeuei. Eta orain, laster gara hueltan solasaldiari ekiteko. Kaixo! Nafarroa saioko 3. denboraldiko azken atala gaurkoa. Eta nora joanen gara? Ekipo, Olaia, Ekine, Samu, nora joan bar gara? Arraio! Arraio zera, bastanera! Venga, guazen! Guazen! Jose Luis, karrikaburu. Karrikaburu. Ni deituzu gainera. Ni karrikaburu. Arraio zera etorri eta etxeko atean zabaldu izkiguzu, hemen sukaldean sartu gaituzu. Bai. O sartu gara, ez dakitzen dugu. Ez, nik arrandatze tortzeko. Bai. Nik ez, nire emazteak esan du tortzeko. Bai. Arraio zera etorri garela eta zurekin topo egin, talo edo Luis Miguel? Biek ongi errena dire. Baina zein nahiago? Talo. Talorekin. Laxoa pilota joko bada, ez? Josune, kaixo. Kaixo. Arraio zen zurekin. Bai, be. Eta zurekin bereziki, aitua daukadalako hemen ohitura berezi bat badagoela, erreginak eta saratsak deitzen den eguna edo ospatzen duzuela. Zer da hori? Kaixo lagunok, zen moduz, hemen Aimarra Ejita Gatibutik eta gure bideoklip berria EH Distopikala orkestean aturkizue. Bizi musika saioan ikusi dezakezue 11 telebistan. Aupa zuek! Maracuya, Sagardoa
ordu bata pasata iritsi da solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako hemen dira, edo hemen dauzkat, albo ganatan, Carmelo Landa eta Maialen Ferreira ondo etorri. Tira, asteko edo solasaldiari ekiteko, bueno ez, azte honetan jakin da bintzatez, prentsaren partetik, Hamar Euskal Herritar ikertuko dituztela Jesus Mari Pedrosaren hilketarekin lotuta ez. Hau 2000 urteko ekainaren 4an gertatu zen ez, PPko zinegotzia zen, Durangon bertan ez, nola jaso duzue albiste hau? Begira, esango dizu gauza bat, sorpresaz ez behintzat, zergaiti dio da nau. Kasu hori ez da Pedrosari lotua. Kasu hori askoz sustrai sakona bat dituen jokabide baten ondorio da tamalez. Eta zergaiti dio da nau? Bueno, batetik Dignidad y Justizia hartu du iniziatiba, eta nola ez, Audientzia Nazionaleko epailek kasu egiten diote beti. Eta zein da kontua, bada kasuak edo imputazioak fabrikatzea. Orduan, fabrikatzeko, begira, kasu honetan gainera egon naiz begiratzen detailean, da negargarria da. Esate dute, bueno, Pedrosa hil zutenean, poliziaren arabera nortzu zeuden etaren zuzendaritzan. Bueno, horiek guztiak arduradun. Ez da ipini behar ez probarik, ez da ezer frogatu behar, besterik gabe, jazta, ez da. Nundi dator hau? Hau ez dator epaitegitatik, hau dator politikatik, eta gainera begiratzen egon naiz, da memoria egiten, da gogoratu naiz, 2006an Justizia Ministroa zegoen PSOEko buruzagi bat. Juan Fernando López Aguilar, Kanariarra, orduan gobernuan zegoen Zapatero, Rodríguez Zapatero. Nik ez dakit zergaitik ipini zuen berak, morroi hau Justizia Ministerioan. Zergaitik diodan morroiarena, bueno, begira, honek 2006an, ministro zela, egin zituen deklarazio batzuk munduko edozein Justizia Ministro lotzatzeko modukoak. PP zebilen, orduan ere, orain egiten duen bezala, eta Dignidad y Justizia eta guztiak, zirikatzen esaten, klaro, orain etarra guztiak ateratzen dituzte kalera, eta da honek, nola sensibilidadea handia daukaten PSOEkoek, PPek eta eskuin muturrak esaten duenaren aurrean, esan zuen, ez egon lasai, guk imputazio berriak eraikiko ditugu, horrela, imputazio berriak eraikiko, hau da, nola esan dezake Justizia Ministro batek, imputazio berriak eraikiko, hau da, fabrikatu, asmatu egingo ditugu, jende hau behin da berriro gartzelara sartzeko. Hori ari dira egiten. Ordan, zuk esango didazu. Iragarri dute gainera, kasu hau dala bat, baina gero hartuko dute Ermuko Miguel Ángel Blancorena, gero Kerolena, eta gero Santa Polako Guardia Zibilen kuartela. Eta ordan, hau bestea. Duela urte gutxi, hain justu ezaguna izan zen kasua Josu Urrutikoetxea, eta haren ordezkari zenean, elkarrizketak da negoziazioak egiteko gobernuarekin, da hor bide bat irekita zegoen non eta Genevan bertan, eta Nazio Batuen erakundea tartean, da gurutze horria eta hauek asmatu zuten, Josu Urrutikoetxea arduraduna zela Zaragozako kuartelaren leherketarekin. Orduan, Urrutikoetxeak zuen esan beharrik ere bera, beste nun bai zegoela, ez zeukela zer ikusi, ez du ardura, esan nahi dut. Azken finean, Justizia Ministro batek esaten badu fabrikatu egingo ditugu imputazioak, jazta, ez da. Niri eskandalo bat iruditzen zain, nik uste dut, ez daukala esankarik ez bururik, baina tamalez, alako kasuak, aurrera egin dezakete Madrileko Audientzia Nazionalean, da Estatu Espainiarrean, orduan benetan kezkagarria da. Kezkagarria prozedura, motivazioa, baina kezkagarria da epaiketaren aukera ere. Esan duzu, ez dela, kasu bakarra ikusten gabiltza, ez, hilerik alakoak, eta hor bada, auzitegiaren naizta gizarteak kaletan, ez, gauza batzuen gatiko aldarriak egin, hor bada pareta handi bat. Hori da, ez, ni aztertzen ibilinaz, eta kasu hau ireki dagoen epaia Alejandro Abascal deitzen da, ez, eta da PPek hautatutakoa.
CGPG, hau da Consejo General de Poder Judizialeko hautagaia hartu zagoena, eta blokeatu zuen 3 epailetik bat hori da. Eta, bueno, eta Carmelok esan dago moduan, ez, Dignitate Justiziaren atzean nor dau, Daniel Portero, da PP-ko diputatu bat, eta oin jala aste pare bat, esan zauela Madrilgo Asamblea Nazionalean, kete bote txapote. Sánchezi hori esan zion, ez? Hortaz, gauza hauen, iniziatiba hauek biktimen justizia edo dignitatea bilatzeko esaten dute, ez hori egiten dutela, ez? Baina azkenean alako hitzaldiekin eta alako esaldiekin demostratzen dute egia dela biktimei ezariela aixola, ez? Eta, mendeku nahia oraindik dutela eta, epaien ideologia, oso erraz ikusten da, ez? Eta alako prozesua gehiago irekiko dituzte eta Alejandro Abascal oso gaztea da, ez? 46 urte ditu bakarrik, baina alako kasuak geroz eta gehiago irekitzen ari da, eta beste alde batetik ere izendatu zuten, ez, COVID-19 materiala erositzen hauen Ayusoren anaiaren investigazioa berak eruen zuen, eta badakigunez oso zaila da alako kulpableak demostratzia, ez, errudunak ziela. Hortaz, da moneta berberaren bi aldeak, ez? Zelan, kasu hauetan, kasu batzutan, Alejandro Abascal epaia oso gogorra, oso zorrotza agertzen da, eta beste kasu batzutan, PP bertan sartuta zen kasutan aldiz, simpleago edo modu errazago batean lan egiten dago, ez? Nik uste dut paisaia dela benetan kezkagarria. Hau da, estatu hori izan PP gobernuan, izan PSOE gobernuan, gai hauetan berdin-berdin jokatzen dute, eta estatu hori da batetik mendekuaren estatua, da bestetik impunitatearena. Egiten dute edozer gauza, eta bereziki Euskal Herria edota Katalunia tartean denean, ikusi dugu, egunotan Kataluniarekin ere nola ari diren jokatzen, ezta? Epaileak guztiz politikoak dira, erabaki politiko ultraerrazionariak hartzen dituzte, eta gero, politikari profesionalak, beste Juan Fernando López Aguilar moduko hauek, horretarako daude. Hau da, politikari hoi PP eta PSOEkoak eta funtzionario bihurtu dira. Eta ari dira alderdiaren da estatuaren interesen arabera jokatzen azken, adibidea emango dizut estanik, López Aguilar hau aspalditik aztertzen dut, jarraitzen dio pista, eta egin duen azkena orain Europako Parlamentuan dago, eta bere alderdiak ipini du gainera askatasun publikoen batzordean, atara kontuak. Europako Parlamentuan egon den azken eskandalu bat izan da Marokorena. Marokok erosi egiten ditu europarlamentarioak, eta ari da espioitza egiten parlamentuan bertan, eskandalu bat. Orduan, mozio bat aurkeztu zuten, hain zuzen de talde sozialista Europarrak aurkeztu zuen mozio bat, Maroko salatzeko, López Aguilar atera zen Marokoren alde. Eta botua kontra eman zion bere taldearen mozioari. Zergatik? Kasualidadea momentu horretan, Sánchez, Espainiako presidentea, ari zen Marokorekin, negoziazio oso zikin bat egiten, Sahara saltzen, bestea beste, eta Melinan bakea lortzearen truke, edo zer ematen Marokori, eta de hecho bidai egin du. Orduan, López Aguilar nola den politikari profesional da funtzionario bat azken finean, egiten dio gerra zekina edo lan zekina PSOEri Europako Parlamentu. Halako jentearen menpe gaude. Hauen holan esan behar da, eta benetan gauza diren moduan esan behar dira, ez da? Ez dugu aurrera egingo, ze hauek mendekua eta ja aspaldi desagertu zen arren, jarraitu nahi dute politika hauetan. Ez izan ere alako jokabidek sustrai luzeak badituzte, eta Euskal Presoekin lotuta ere ez, estrategia beraren baitan ere kokatu ditzakegu, adibidez 3. graduen esestatzeak.
Bai, hori da, eta kasu asko ikusi ditugu, eta Garmelok esan dago moduan, ez? Mendeku nahi edo gogo bat dago, eta hori ikusten da, ez? Eta niri, harritzen nago oraindik zenbat ezjakintasun dagoen honen inguruan, ez? Ni Madrileko lankideak ditut, bertako egunkari baterako egiten du da alako lan, eta ez dakite zer gertatzen ari dan. Ez dakite, ez dute ulertzen, eta gainera, torturekin moduan, ez? Uste dute, merezimenduaren aitzaki erabiltzen dute, ez? Eta nik ikusten dut, adibidez, azken aldian debate oker bat sortzen ari dela, ez? Ez da, preso batek torturak zaletzen baditu, edo zaletzen dagoen bakoitzean, ez? Debatea izango zen, edo izan behartzen, ez? Tortura horiek zelan sortu ziren, egia diezen ala ez, eta nor dago tortura horien atzian. Eta hori egin beharrean, badago beste debate bat da, pertsona horrek merezi zuen tortura horiei, edo tortura horiek segatik egin ziren. Eta hori Madrilen eta, Espainiako beste leku batzutan, hori da debatea, ez? Eta niretako hori oso latza da, ez? Inor ez dago merezi tortura jasotzia, eta gutxiago ere, estatu batek, era sistematiko baten tortura horiek egiten baditu, ez? Ez horratzore aritu izan ginenez ardurak hartzearen kontu horrekin, izan ere atzo bertan izan zen torturen aurkako eguna, ez? Gero horre gainera, ez? Alderdi batzuek egin zituzten adierazpenak, baina beste askok ez, ezta? Eta apurat atzeko egunari begira ere, ez? Zer bota zen duten faltan? Dana, nik uste dut, dana, zergatik, hemen tortura Espainiar estatuaren eginkizuna da, ez da, egitekoa da, eta estatuko gobernuak bata bestearen atzetik praktikatu egin dute, baina modu sistematikoan. Hori batetik, eta bestetik orain dagoen gobernua, edo txandako gobernua babesteagatik, gero beste instituzio batzutan ez da ipatu nahi. Nik sentitu nuen bereziki faltan hemengo gobernuen Jaurlaritzaren da Nafar gobernuaren posizio argi bat horren inguruan ez zuten hartu. Eta nik uste hori kezkagarria dela. Are gehiago kontutan hartzen badugu, azken txosten ofizialetan eta zientifikoetan, torturaren zerrendan, torturatzaileen zerrendan agertzen direla Polizia Espainiarra, Guardia Zibila eta Ertzaintza. 300 kasu, 300 baino gehiago, daude ertzaintzaren torturak salatuz. Ordan nik uste dut hor, implikazio zuzena daukala Jaurlaritza berak ere, eta esplikazioak eman behar ditu. Ezin du Tancredorera egin, ez da, Tancredo da, badakizue geldi egoten den olako personaia bat, ia zezenak ez duen harrapatzen da, ez? Baina Jaurlaritza harrapatu du zezenak, eta ordan esplikazioak eman behar ditu, ez ditu eman. Atzo egon nintzen begiratzen, da Euskal Herria Bilduk egin zuen, GKS-ek egin zuen, sortuk ere bai, gero Aske antolakundeak ere jarrera bat hartu zuen, Egiari Zor fundazioak ere bai, eta nik uste hori txalogarria dela, gero, hainbat txosten egin dituzten irakasleak eta oso jarrera argia izan dute, da nik ikusi nuen, esate baterako, Etxeberria, oso ezaguna da alako kasutan, Zabalaren kasua argitu zuena eta besteak beste, ez da? Bera harrituta eta haserre mintzatzen zen, esan ez baina. Ez da sinesgarria, hain argi egonda kasu guztiak, oraindik ere hemen instituzioetako arduradunek disimulan dabiltza, eta gezurrak esaten dabiltza, eta hori onartezina da, ez da? Esaten zuen, hor dauka Pako Etxeberriaren grabazioa, ez da? Eta esaten diezu begira, zelako arrastoa dituen torturatu honek, eta ez, baina hori dutxara sartzean golpe bat hartu zuelako izan zen da, alako erantzunak ematen dituzte, honek ez dauka inolako oinarririk eta eskandalu bada. Horrela gabiltza, esan nahi dute estatu honen menpe eta instituzio honen menpe, ez da seguruenik inoiz argituko benetan torturaren erabilera sistematiko izan dela, eta atzo esaten genuen bezala, dauka motibo bat, eta motiboa da bide demokratikoa trabatzea. Hemen bide demokratikoak aplikatuko balira, adibidez Euskal Herrian eta Katalunian, oso litekena da, herrialde bi hauek, nazio bi hauek, nazio independente izatea, ez da, hori ebitatu nahi dute edonolaren
lehen aitzakia erabiltzen zen terrorismoa, orain aitzaki hori ez daukate, orduan nahi dute betikoan jarraitu batetik, asmatuz implikazio berriak, zarra badira ere, da bestetik, zuzenean, Kataluniako ordezkari demokratikoaren kontra jokatuz, inhabilitatuz mendetarako, eta bar. Nik uste dut, egoera hain da argia, ze jentea konturatu egin behar da, eta aztertu behar du, da jakin behar du, eta gero jokatu behar du koherentziaz, ez da? Gainera, Eusko Jaurlaritzak zein Nafarroako gobernuak jaso dituzte torturaren inguruko txostenak eta onartu egin ditu, ez? Ikusi genuen azkena agian, ez? Nafarroako kasua, PSNek beste urtatzutan egin ez bezalaxe, kasu honetan bai onartzen zuen, eta, eta horretan baipatu da, ez? Ez da Espainia makarrik torturatu, Euskal Herrian ere torturatu da, beraz, bai botatzen direla faltan, ez? Agian bertoko, ez? Nola eskatuko dugu Espainian rekonozimendu bat, ez? Bertatik hasitare ez daukagunean. Bai, hori da, baina, ez da existitzen, horretan hitz egiten ez badute, ez, eta isiltasun hori estrategia bada. Nire ustez ez dute nahi ez onartu eta ez erantzukizunik euki, baina ez dut ulertzen zergatik. Baina, gauza batekin geratzen az, eta herritarrok eta gizarte guztia geroz eta gehiago ari da jakitzen torturaren inguruan, eta geroz eta pertsona gehiago hasi die, sare sozialetan eta ikusi dut, ez, euren bizitakoa kontatzen, ez, eta usartzen die kontatzen, gero babes hori behar bada bakarrik gizartearena eta ez politikariena, baina babes hori sentitzen dute, eta niretako hori oso garrantzitsua da, ez, hasiko gare, gizartea pertsona horiei babesten, eta behar bada politikari edo agintari batzuetatik etorriko die halako jarrerak, igualez, baina behintzat babesturik sentitzea eta euren errespetua merezi dutela. Apuntetxo bat horretaz. Gau, esaten dugu, Jaurlaritzak ez du erantzuten, hola da. Ardura nagusia dago, hala ere, Estatu Espainiarrean da Madrileko gobernuetan dago. Eta zuk ikusten baduzu zehaz mehaz nor dagoen gobernuan, ikusten duzu barne sailean Fernando Grande Marlaska. Bueno, Fernando Grande Marlaska, hau esango dut, era bat babestuta nagoelako esateko, da torturatzaileen babesle bat, epaile modura. Eta hori Europako Kontseiluak 3 aldiz salatu du. Grande Marlaska joan zen, ez daki gogoratzen duzuen, Espainiako telebista kanale batera, halako programa batean, beste batzukin parte hartzera, eta Gara egunkariko kasetari batek, zuzenean, personalki, kuestionatu zuen, esan ezu, zu halako kasuan, dalako kasuan, epaile izan zinen, zure aurrea eraman zituzten torturatuak, eta zuk ezenuen inolako ikerketarik egin, da ez ikusiarena, hori tortura babestea da. Da bere erantzun bakarra izan zen, aurkezleari esatea, hemen edonok egin dezake interrogatorio bat, ni interrogatua izatera ekarri nauzue ona? Ezu, eta edonor, zuk ardura batzu badituzu, eta ardura horietan, tortura babesten baduzu jakina. Hori da, gaur egun, barne ministroa progresista ditzen duten gobernu horretan. Esan nahi dut, hori da egoera, eta eskazu honetan bakarri Meliakoarekin ikusi duzu eze portera izan duzuen. Izan zuen, ordan, hori da benetako egoera politiko instituzionala eta horren aurrean erreakzionatu behar dugu. Nik uste dut hori importante dela kontuan hartzea. Errealitatea ezagutu, ondo ezagutu aztertu eta ondoriak atera. Eta Espainiako gobernu aipatu dugula beste kontu bati helduta, ez? Bertara begira jarriko gara une batez, izan ere gaur ministroen kontseiura iritsi da, ez? 1.080 euroko gutxieneko soldataren, ez? Onarpena bera, eta honetaz hitz egiteko badugu kameraren beste aldean, Niko Kuenka, ekonomista, kaixo, Niko? Bai, egunon. Egunon, Niko, tira, ez? Zer dakar, hainbat itxaron dugun, ez? Eta, ez, konplexua ere izan dan 1.080 euroko soldata honen onartzeak? Hari muturo asko dauzka, zentzu batean, eta nik niretzako nagusiena, ez da? Beti komentatzen dugu nori eragiten dion gutxieneko soldata hori, ez da? Batez ere zerbitzu arloarekin lotzen dugu, nekazal arloarekin, eta baita ere etxeetan lan egiten duten langileekin, ez da? Eta batez ere beti komentatzen dugu oso sektore feminizatua dela gutxieneko soldatarena, ez da? Gutxieneko soldata kobratzen duena. Eta zentzu hortan, gutxieneko soldata igotzeak, hasteko eta behin genero arrakala hori murrizten lagunduko du.
bai, eta desente gainera, azken batean, esan bezala, emakumezkoak direla, edo gitxieneko soldata kobratzen dutenen artean, emakumezkoak gehiena direlako, ezta? Hori radiografia orokorra. Gero, harimutura asko daude, positiboa da, zalantza barik, ez dugu behar, gobernuak igo baldin badu gitxieneko soldata, arrazoi asko daude, baina ez dugu behar, Europatik ere, duela urtebete inguru Europako onartu zuela, Europako batzordeak onartu zuela, eta baita parlamentuak ere, gitxieneko soldata Europa osoan igotzeko prozedura batzuk edo gomendi batzuk. Besteak beste, referentzia batzuk ematen zituen, bataz-besteko soldataren, estatu bakoitzaren bataz-besteko soldataren 50% izatea, medianaren 60%, orduan zentzu hortan, Europatik esaten diotena bete du gobernuak gitxi gora bera, gero ere badauz, hauzko politikoak baita ere, ezta? Baina, Europatik datorren onartu bada, gobernuak onartu duena, egia da gobernuak izan zuela adituen batzorde bat, franja bat proposatu ziona, tarte bat proposatu ziona, eta azkenean gobernuak tarte horretako soldatarik altuena onartzea erabaki duela, positiboa da. Nik zalantza sortzen diana da, lehen aipatuan bezala, eragiten dira batez ere etxeetan lan egiten duten personei, eta gainontzeko sektoretan, azken batean, enpresak pagatzen die gitxieneko soldata hori, etxeetan lan egiten dutenen kasuan, norbanakoak dira etxeetan lan egiten daukaten jendea, ezta? Eta kasu horietan, ja ez da enpresa bat, baizik eta persona bat, norbanako bat, langile bat, azken batean, igual, etxean laguntzeko edo menpeko bat hartatzeko persona bat hartzen duena, eta kasu honetan, hor egon daiteke aukera edo kutsu negatiboa agian, familia asko gizien izango diote agian, igoera horreri aurre egin, eta hor zaindu beharko da, honek ez du suposatuko sektore bat edo jende asko ekonomia beltzera joatea. Hori kendu eta hori nire ustez aipatzeko puntua izango litzakena, eta zaindu beharrekoa hortik kenduta positiboa eta esanakoa, batez ere genero arrakala murrizten laguntzen duelako. Gako garrantzitsua bada ez, orain aipatu duzuna, eta sektore feminizatua aipatu zu, eta hor beste batzuek ez, esan dute turismoan ez, turismo sektorean bertan nabarituko dela ere bereziki goera hau. Bai, batez ere hiru sektore dira, nekazal-lerroa, zerbitzuak eta zerbitzuan nola ez, ostalaritza historiko izan da oso baldintza txarrak izan dituen beltzean asko lan egin duen sektore bat, eta keja nagusia hori izan da. Zerbitzuetan bai merkataritzan, ez du gauztu behar hemen Hego Euskal Herrian merkataritza alorreko konbenioak iraungita daudela, Nafarroaren kasuan duela 9 urte baino gehiago iraungita dago, eta kaleetan dauzkagu kesu horregatik, gitxieneko soldatak lagunduko die, eta zuk esandakoa. Ostalaritza turismoari lagunduko diolako, zerbitzu alorrean kokatzen direlako. Gero, ekonomiaz beste kontu batzuei helduta, eurogunea 0,9 haziko dela, esan du Bruselak, ez zuten hala izatea espero antza, eta hor bada, energiaren prezioekin lotura bat. Bai, zalantza barik, bildur handia zegoen Ukrainiako gerrak eraginda, eta energia prezioak izan duten bilakera ikusita, zerako bilakera izango zuen Europako ekonomiak, agian ezkorregia jarri ziren aditu gehienak, eta datuak esaten dute ezetz, oso bitzia da, ze eureguneko datua da, 0,9 zuk aipatu bezala egoko dela, Europa osokoa koska bat txikiago, 0,8, eta guri, azken batean, Europak estatuen datuak ematen ditu, ez eskualdeenak, ez da? Orduan, Euskal Herriari dagozkion bi estatuei begiratuta, Espainia izango litzateke gehien haziko den estatuetako bat, bai, 1,4 hazkunde izango luke, Frantzia gitxiago haziko litzateke, 0,6, baina positiboa zentzu batean. Espainiari dagokionez, naiz eta gehien haziko den estatuetako bat izan, esango nuke ez duela berreskuratuko ondino pandemia aurretik zuen barne produktu gordin maila hori, baina positiboa esandakoa. Ezkorra ematen zuen azkenean, ez da hain ezkorra izango, kontua da, eta beti aipatzen dugun datu hori, beti aipatzen da, enplegua sortzeko 1,1 eta 1,2 arteko hazkundea eskatzen dela, 1,4 datu horrek tartean kokatzen gaitu, edo tartean kokatzen du Espainia, hobeto esan da, ikusteko dago enpleguarekin zer gertatuko den, baina, datu positiboa da, eta kutsu negatibo bezala, estatuak, Frantziak bai lortu zuen, baina Espainia estatuak ondino ez dukela lortuko pandemia aurretik galdu zuen barne produktu gordina maila. Eta Europako ekonomiaz ez, eta horren inguruko ez bukatzeko, bada kezka nagusi bat inflazioari dagokionean?
Badakezka, baina kasu honetan bildur zen Europa hazkunde ekonomikoak inflazioan eragingo zuen, eta ematen du hazkunde ekonomikoak ez duela inflazioan negatiboki eragingo, baina ni badago kezkatzen noan beste datu bat atzo ere ezagutu genuena, eta da, hain zuzen ere, Europak atzo eman zituen hazkunde datuek, ontsa aipatu ditugunak, baina baita ere, Europak aipatu zuen bazela garaia, edo badela garaia, ostera ortodexia fiskalera edo zuhurtasun fiskalera bueltatzeko. Zer esan edu horrek, ja Europak esan duela, aizue, hasi berko zarete defizita murrizten, ondino ez, baina jakiztu urrengo urtetan, urrengo hilabetetan, eta urrengo urtetan agian eskatuko dizuegula defizita murriztea, eta horrek estatuek defiziteo helburuak betetzeko normalean murrizketara jotze dute. Orduan ja Europa dakagu bate joka esan ezaizue, guain arte, pandemia zala, gerra zala, estan bain utzi ditugu ortodoxiaren arau horiek, baina bukatzera doa, beraz berri eskatuko dizuegu defizita zaintzea, eta defizita zaintzeko herri bat ez baldin bada, edo herrialde bat ez baldin bada asko handitzen, edo ez baldin bada asko azten, murrizketak ekartzea. Beraz, datu positiboa bai, baina agian nahiko oharkabean pasatu den mezua da, baina ja Europa hasi da esanez kontuz, ortodoxiara bueltatuko garela, eta murrizketak, edo defizita murrizteko eskatuko dizugola, beraz, adi. Adi ongo gara, Niko, informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Bale, gero artea jo. Tira ez, bain bat gako eman ditu, orokorrean ez, batetik aritu gara Europako ekonomia, zori helduko diogu, eta gero bueltatuko gara soldataren kontu honekin ez. Esan du orain ez, bukatu baino lehen kontuz ibiltzeko garaiak bato zela, ez baldin badira dagoeneko ez, ematen zuen pandemia eta gero ez, harriak ikusiko genituela, baina hemen soluzioa ez zen pandemian aurreko arora bueltatzea ere ez. Bai, Niko Kuenkak ematen dituen datuak eta egiten dituen azterketa beti dira interesgarriak. Hala ere nik markatuko nuke ezaugarri bat, konjuntura azterketa dira. Hau da, aztertzen da konjuntura, ez da? Nola ari den aldatzen konjuntura okerrera edo hobera eta bar. Hori interesgarria da, baina nik uste falta dela, da ni gogoz gelditu naiz, hurrengo batean aukera daukagun berarekin horretaz hitz egiteko egitura datu batzuk komentatzea, ez da? Nik uste dut Eurogunea deitzen denak edo Europar Batasunaren ekonomi esparruak edo ekonomia eta gizartea esango nuke, esparrua baditu arazo larri batzuk azken aldian, lehenengo gerra bera. Eta gerraren ondorioz, gerra ekonomia batera bidiratu gaituzte. Hori horrela da. Zergaiti dio da hau? Batetik aurrekontuak, armarako, hau da, defensarako esaten da, eufemismo bada, ez da defensa, da armatarako eta arma astunetarako gainera, zema diru doan, ez da hori batetik. Claro, horrek gerra ekonomia dakar, da gerra ekonomia izan daiteke produktiboa, eta egin dezake ekonomia orokorrean bultzatu aurrera, baina beti ere gerra ekonomia da, ez da? Ikuspegi horretatik ez da bat ere baikorra, ez da hori batetik. Gero esaten da beraz, energia merketu egin dalako, hobetu dala egoera, nik zalantza handia dauzkat, ez da? Nik uste dut, Espainiar Estatuaren kasuan adibidez, orain ari dira PSOEkoak eta arroa agertzen horregatik. Guk esaten genuen moduan, konjuntura hobea izango da, eta bar, klaro, Espainia da estatu bat ultra subentzionatua egon dena eta dagoena Europatik. Azken aldian, diru pila bat sartu eta sartzen ari dira Europatik. Horrek defizita, nikok esan du kontuz defizitarekin, defizita handiagotu egin du, eta ortodoxia fiskalera itzultzen direnean kontuak eskatuko dira. Espainia daukan kanpo defizita eta zor publikoak kasu honetan, momentu honetan ikaragarri handia da, ez da? Eta horrek ekarriko du Europatik gero, estutzea, inbagauza, pensioa, gastu soziala, eta bar. Halako elementu estrukturalak aztertzea nik uste interesgarria izango litzatekeela. Eta gero, Europar ekonomiak hartu duen norabidea orokorrean da ekonomia liberalaren bidetik, eta horrek ze ondorio sozioekonomiko daukan biztakoa da. Esan edut hemen, enpresa handiak eta esain handiak ari dira dirua espuertak irabazten. Ikaragarri. Eta gero, enpresarioak era berean ari dira keju soldata igoera minimo bat dagoelako. 1.080, ez da nahikoa.
soldata minimoaren portzentaia bat izango da, baina ez da nahikoa hemen bizitzeko hori hola da. Eta aldiz, ikusten duzu, eskandalo izan da, enpresarioen buruak berak, autoipini dio bere buruari, 400.000 euroko soldata bat, ez da. Eta berak dio gainera ez dela horren beste, zergatik, inguruan dauzkan beste enpresarioak milioika eta milioika irabazten dutelako urtero, ez da. Hori da joera, ekonomia honek egituran daukan norabidea da armetan saltzeko, ekonomia fiktizio bat sortzeko zentzu askotan, hau da, subentzioekin mantendua, eta gero dualizazio ikaragarri bat, hau da, polo sozialak urruntzea aberatzak ipera beratz, eta jende arrunta esango nuke, gero eta estualdi handiagotan, ez da. Egitura arazo horiek aztertu beharko genituzke, egunen batean ikuste dut. Eta ze ondorio dauzkan ikusi. Bai ez, badirudi krisi batetik bestera ez kasik argi ikusi gabe ere pasa garela, kontu zibiltzeko garaiak badira, Maialen. Bai, hori da, ez, ekonominariek esan dute, espero baino oso hobeagoan dagoela Espainia, hala ere, uste baino hobea izatea ez dago esan oraindik datuak ondo da zenak, ez? Carmelok ondo esan dago, niretako bai, 1.080 euroko soldata bat ez da nahikoa. Niko azaldu dago, ez? Bada zela, igual behar bada, enpresa txiki batzuk edo etxeak, igual gastu horrekin, gastu horri ezin dietela aurre egin, baina niretako, ezin da bizi, 1.000 euro baino gutxiago egin, ez? Eta inflazioa gero eta gorako daia, eta gastuak ere, hortaz nire ustez soldatak horren enean igo beharko lirateke ez, eta oso ondo aipatu dago moduan, ez, zeintzuk jasoko dituzte soldata minimoen onurak, eta da sektore feminizatuak, eta horregatik da, ez, oso ikaragarria da aldaketa sektore maskulinitate eta sektore feminizatuen arteko soldatak, ez, metalgintza, industria, alako enpresak eta alako lanak, kristoneko soldatak dituzte eta gero zaintza lanak gehienak emakumeak dienak, aldiz oso gutxi ez, eta hori bebai arrakala hori kentzea edo gutxitzea, bebai izango litzateke, komen izango litzateke. Baina, ipatu duzunarekin lotuta, atzo egin zuen labek prentsa horrekoa, eta protestara ere joko dute ez, papurra salatzeko, aipatu duzun arrakala bera, badugun bideo bat izan ere txostena ere ondu du Iparregoa Fundazioarekin batera, papurratu hori emakume eta gizonen arteko lan merkatuan ez, diren ezberdintasunekin ikusiko dugu bideoa datu horiek ez eskuartean izateko eta helduko diogu gaiari. Ba, 2020 urtean gizonezkoen soldatak, ez urte osoko soldata 6.000 euroz gainditzen zuen emakumeena. Hor, bada bestak beste agian, ez, lan hitzarmenak sinatzerako orduan eta patronalaren jarrera eta asmoak ere, pisua hor badute azkenan horre erabakitzen direlako alakoak. Bai, arrakala ikaragarri handia da, hola da, eta nik daukadan impresioa da, azken hamarkadei begiratuta, hori ari da apurka, hobetzen egoera, esango nuke. Baina nire galdera da, hori hobetzen da besterik gabe berdintzera doazelako soldatak, edo aldiz emakumeak lehen etzeuden sektoretara, lan sektoretara sartzen ari direlako. Nik esango nuke bigarren faktore hau dala gehiago, ez da emakumea orain presenteago dago, uste donik, azken hamarkadatan baino,
lan sektore desberdinetan. Ez guztietan, baina bai batzutan, da horrek seguruenik efekto positiboa dauka, baina orain ikusten da urteko 6.000 euro gutxi gora bera gutxiago kobratzen dutela emakumeak, ez da, klaro. Ikusi dut laben azterketa, kasu batzutan, konparatu egiten ditu sektore oso desberdinak esaten du eraikuntzako langile batek, askoz gehiago kobratzen du, laguntza soziala edo asistentzia arloan lan egiten duen emakume bate baino. Bai, klaro, baina horiek lan sektore desberdina dira, ez da? Nahiz eta kategoria deitzen den hori antzeko izan daiteke, baina sektore desberdina dira. Da horrek dauzka beste motivazio batzuk ere hor, galdera izango litzateke zergatik ez dago emakumerik eraikuntza sektorean. Lehengunean komentatzen genuen arazoa zen, ez da? Eta egon daiteke gehiago, eta orduan horregatik aurrekoan planteatu dudan paradoja hori oraindik orain hor dago, ez da? Nik uste dut egitura laborala parekatu eta orekatu egin daitekela gehiago, eta horrek ere lagun dezakela, seguren azken aldian bide horretatik goaz, eta horrek lagun dezake arrakala horren bestekoa izan ez dadin. Duela urte asko emakume iaia guztiak etxean egiten zuten lan, eta horrek ez zeukan soldata registraturik. Orduan bai dela arrakala zen ikaragarria, ia absoluto, ez da? Nik uste dut ikusi behar dela, arrakala larria da, laurden bat gutxiago kobratzen dute emakumeak oroar, da hori izugarria da. Eta paradoxikoki txikiena den arloa administrazio publikoa izan daiteke, nik uste dut. Hor parekatu egiten dira, normalean soldatak, eta aldiz sektore pribatua deitzen den horretan arrakala handituz doa, ez da. Eta nik uste lan sektore desberdinetara emakumeen lana, hau da, lan feminizaturik ez egotea kontrara ere, zaintza lanetan gizonezkoak ere, txertatzea gaur egun iaia esklusiboki femeninoa da, oraindik ez da zaintza lana. Nik uste bide hori izan daitekela igual interesgarriena. Bai, ez da, sindikatuek bai salatu egiten dute eta kalean salatzen da, eta realitatea ez, bere horretan dago, baina gian aginte politikoetatik espresio handiagoa da falta dena. Bai, hori da ez, eta ez bakarrik aginte politikarietatik baizik eta komunikabideek ere hemen jarrera oso zehatza dute ez, zenolako tratamendua ematen da metalgintzaren greba bati eta zenolako tratamendua Bizkaiko egoitzei edo ayuda domicilio hori deritzona ez. Niretako egia da, behar bada orain azkenengo hamarkadetan baino hobe da zela emakumeak, baina oso garrantzitsua izango litzateke esatia bebaizen nolako indarra azaldu duten, ez? Eta borrokako nahia zenbat eta zenbat emakumeak da ze kaleetan borrokatzen euren eskubide eta euren egoera laborala salatzeko, ez? Adibidez, H&M-ko langileak Nafarroan zelan bideo bat egin zuten Fansan astean, edo Guggenheimeko garbitzaileak Kristoneko borroka egin zutena, eta igoera, soldaten igoera 20%koa lortu zuten azkenean, ez? Eta hori oso garrantzitsua da, ez? Eta bai agintariek eta bai enpresariek jakitea emakumeak borrokan da zela eta euren eskubideak ezin diela urratu. Eta, zaintzaz ari gara hain handi batean, ez? Eta, horrekin lotuta purtsu bat gaiz aldatuta, eta, aldi beran ez hainbeste, bada, osasungintzarekin une honetan Euskal Herrian gertatzen ari dena, ez? Esan genezake, bai, Nafarroan zein Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan problematika eskutik badoala, protestak deituak dira, ez? Lurralde guztietan, egoera kezkagarria bada. Bai, baina detailan begiratu behar du. Nik uste dut gatazkak oso karakterizazio desberdina daukatela kasu batzutan. Adibidez, Nafarroa, ardezagun Nafarroa, ez da? Hor daude medikuak batetik, ez da medikuen sindikatua eta bar. Eta oso planteamentu bitxiak egiten zituzten, ez dakitune honetan mantentzen dituzten, ez da? Baina esaten dute, dedikazio esklusiboa kendu, baina mantendu dirua, hori batetik, gero soldata igon, baina igon 1.000 euro hilabeteko, eta alako planteamentuak, diozu, eta bestetik daude, osasungintzako langileak, edo beste mediko batzuk, edo mediko ez direnak, ez da, eta baldintzak
desde luego ez dira berdinak. Horiek ez dute inoiz eskatzen halako horik, ez da? Orduan, badako ere klase sozial bereizi bat, eta bereizketa bat, mediku batzuk, elitezko medikuak, esango nukeke zenbait kasutan, horiek esklusibitatea kendu, dirua mantendu, nire konsulta mantendu, eta bar, eskatzen dutenak, edo 1.000 euroko igoera lineala, halako reivindikazio bitxiak esango nuke beste zerbait ez esatearren, eta gero, esango nuke, milaka eta milaka osasun langile, batzutan medikuak, eta bestetan ez, erizainak edo dana halako, ez da. Hor problematika oso diferentea da. Da gero daude sektore publikoa eta pribatua. Eta hemen, bai Nafarroan da, bai hemen, EAN, sektore pribatuaren aldeko bultzado bat dago administrazioetatik oso nabarmena hemen, Jaurlaritzak ukatu egingo du 1000 aldiz, baina ari da sektore pribatua elikatzen da publikoa deskuidatzen. Hasi oposizioetatik, jarraitu laguntza falta, plantilla faltagatik, mediku eskasia, ambulategitan murrizketak eta hainbat elementu pribatuaren alde egiten dutenak. Beraz, osasungintzako langileak aipatzen ditugunean bereizketa horiek egin behar dira modu nabarmenean. Eaen ze gertatzen da, Donostian dago polo bat, ikusi duzue, polo hori hor mantentzen da, hango mediku zein langilea borroka mantentzen dira, eta erabaki dute mantentzea gainera, harik eta Jaurlaritzak erantzun zehaztuak ematen ez dituen bitarteak. Ze ari da Jaurlaritza hor ere, aspaldiko taktika bat egiten, eta da promesak egin, baina zehaztu gabe, ez da? Eta bestek nahi dute zehaztea promesa horiek. Nik uste Donostian nik ikusten dut behintzat, osasun sistema publikoaren aldeko apostu argi bat egiten dutela, hor astelenero borrokan diharduten langileak eta medikuak barne, ez da. Eta gero, dago bestetik sindikato askok egiten ari elkartu dira eta egiten ari dira borroka planteamentu bat bateratua, nik uste oso interesgarria ere, osasun sistema publikoaren alde. Helduko diogu laster horri eta Nafarroako kasuari tiraka. Aipatuz du hor ertz bat badela, publikoaren eta pribatuaren arteko talka, eta gainera, badirela gobernuak apurrat gehiago pribatuaren aldeko ekimenak sustatzen, eta gainera Nafarroako kasuan, gero azkenan gobernuaren asarratzen ere hasi da eskakizun batzuekin, 1.000 euroko eskakizun horrekin esaterako, baina hasieran, esklusibotasunaren bueltan, bai ematen zuen, euren alde ere egingo zuela. Txibiteka diraz ezauen, esklusibitatea jartzen bazuen, igual, langile batzuk alde egingo zutela ez, eta niretako hori izango zen, baina egia da, bai Osakidetza eta bai Nafarroako osasungintza publikoa, Carmelok esan dago moduan, abandonatzen ari dira, eta aldiz pribatua sustatzen. Atzo jakin izan genuen, labek salatu zuen, Osakidetzako open filtrazio berriak izan diela, eta Osakidetzak esan dau gaur, ez dauela hori ikertuko, ikusten da, ez, eta ni hemen, Euskal Herrian faltan somatzen dut behar bada, herritar gehiagoen presentzia euren mobilizazioetan, ez, eta manifestazioetan, asteburu honetan ikusi izan dugu Madrilen zen nolako milaka eta milaka pertsona kalera irten die, Ayusoren politikak salatzeko, eta hemen aldiz berriro sinesten dugu Osakidetza halako ez dakit mito bat dala, eta ondo dagoela, eta gure burbuian oso ondo bizi garela, baina herritarrok geroz eta gehiago konturatzen gara, eta burbuia hori desegitzen hasia da, eta falta da igual protesta hori nahia edo defendatzen nahia herritarron partetik, eta ni behar bada hori eskatuko nuke. Baina hor bada, batetik hemen Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan langilek protesta egingo dute, manifestaziora deitu dute, baina egia da ez, normalen agian, euren arlo ingurukoa bakarrik joan izaten direla, eta aparte kasunetan bada, ez lan baldintzak eta antzekoak aldarrikatzeko, baina egia da, Nafarroan, eta lehen aipatuzu Carmelo, eskaera hauek sektore publiko osoa sarratu dutela, eta sektore publikoak, eta ez bakarrik ez, osasungintzan grebara dituko du, ez, eta agian igual hortik tiraka, ez da, indar horiek gehitu bai egingo direla.
Dudarik ez, hurrengo asteazkenerako greba ditu dute Nafarroan la bela SAE Komisiones Obreras da UGTek bat eginda. Baina ez dute bakarrik grebara deitu, esan dute osasun sistema publikoaren defentsan eta langile guztion, medikoa barne langile guztion egoera, duina lortzearen alde egiten dute, baina gero oso argi hitz egin dute ere, labeko ordezkariek eta SAEko ordezkari batek esan dute, sindikatu medikoarekin erabateko desadostasuna dituztela, ezta? Esan dute begira, medikue pribatuan aritu nahi badute, uz ditzatela osagarriak, diru osagarriak izan behar dira, esklusibitatea mantentzen dutenen horientzat, ez hain zuzen ere pribatuan jokatu nahi eta gainera dirua kobratu nahi izatea, hori salatu egiten dute. Eta beraiek oso argi esan dute, osasungintza publikoa defendatzen dugun aldetik, esklusibotasuna marra gorri bada guretzat. Hori kentzeak osasun sistema pribatuari baino ez dio mesederik egiten. Argiago ezin da esan. Orduan, mediku eta langileen artean ere badago hor, esango nuke klase borroka nabarmen bat. Batzu privatizazioaren alde daude gobernu batzu bezala, eta hauek argi eta garbi gobernua disimulo gehiagorekin, eta gero langile gehienak daude publikoaren alde. Da sistema publikoa, bai Nafarroan, da bai EAen, sistema publikoa indartzearen alde motiboak daude. Nik inguruan ikusten dut, urte bat eta urte erdiko epeak ematen zaizkio jendeari oinarrizko proba medikoak behar dituenean. Eta jende asko ari da planteatzen, bueno, da zer egingo dunik, urte eta erdi ezina, segon itxaroten, ordaindu beharko dut. Eta ari dira tarifak ere begiratzen, da tarifa ikaragarri garestia dira pribatuan proba horiek egiteko. Hori da egoera objektiboa eta konkretua. Da niri Urkulluk zer esaten duen ez dite, inporta, ze hori da proklama elektorala. Eta proklama elektoralek ez dute osatzen, medikuek osatzen dute. Ordan, errealitatea hori da, errealitate gordina da, eta horregatik mobilizatzen dira langileak. Bai ez, eta gainera hori osasun sailean ez aldaketak mesedez lehen egiteko eskariak baituzte, maileneko eta du opena hori bada esanguratsua ez Jaurlaritzak berak, hori ikertu nahi ez izatea, eta horma hori ez bada mugitzen, nahiz eta kalera irten, aukerarik izango da honi buelta emateko. Ez dut uste, egia esan ez dut uste, ez, eta geroz eta latzagoa da egoera, ze egia da, geroz eta, osasungintza gehiago ari da privatizatzen, ez, eta egia da, Carmelok esan dago moduan, ez, medikoen artean ere oso bereizketa nabaria egoten da, ez, mediko batzuk elite bat marruan sartuta da, ez, eta ez zaila sola, edo ez zaila enbeste asola publikoa alako egoera baten bizitzea, ez eta euren soldata ere pribatutik jasotzen dute, ez? Eta hori egon bitartean ezingo dugu osasungintza publiko indartsu bat lortu, ez? Eta hori bai, ez dakite departamentuak edo agintari politikoek, baina behar bada ikusi beharko lukete, ez? Nor dago osasungintzaren alde eta norrez. Honekin utziko dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko biei, hementxe gaur gurean izatearren, eta jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu, bihar arte.